Arratsaldeon eta ongi etorri kulturaren plaza nagusira. Berton, landako gunean zaudeten hoi eta baita zuen etxeetan, pantailaren bestaldean, gailu teknologikoei esker jarraitzen gaituzuen guzti hoi, eskerriko asko aurten ere gurekin bat egiteagatik. Euskal kulturak batzen gaitu urtero, abenduaren lehenengo egun hauetan, eta aurten ere hala izango da. Ezberdin, bai. Imagina ezina zen egoerak hala behartuta. Baina gutxi batzuk landako gunean eta plateruenan, eta beste asko online elkartu egingo gara. Ez dagoelako hau gelditu dezakeen pandemiarik. Abenduaren 8 arte, ondo apuntatu aurten webgunea durangokoazoka.eus. Durangokoazoka.eus izango da gure elkargunea. Online dendan jasota dauden 2300 kultur produktu kontsultatu eta erosi ahal izango dituzue bertan. Eta hori bakarrik ez, gainera, azokak antolatzen dituen 100 ekitaldi inguru ikusgai izango dira webgune horretan, durangokoazoka.eusen. Dakizuenez, Durangon bakarrik ez, Euskal Herriko 8 herritan eta hiritan ere izango da Durangoko azoka gaur hasi eta asteartera arte antolatuko diren kontzertuekin, zunon handa ekimenari esker. Kulturaren jai nagusiari hasiera ematen dion ekitaldia duzue hau. Besarkadak lapurtu dizkigutelako, baina Durangoko azokari ez dizkiote taupadak lapurtu. Eta azokaren lehen taupada edota taupadak elkarrekin emateko ordua iritsi da. Lehenengoa Ima Garrastatxu, Durangoko alkateak eskainiko digu. Ima Garrastatxu, zeurea da hitza. Eskerrik asko, gaur bertaratu zareten guztioi, zuek eta zuen ingurukoak ondo izatea, opa dizuet, zaindu gaitezen. Guztiok dakigu bezala, aurtengo azoka digitala izango da. Azken agerraldian egin bezala, kulturak gure egunerokoan duen lekua aipamen bat egin nahiko nuke, horretarako aukera denez hau. Garai konplexuak bizi ditugu, ziurgabetasuna eta kezka gure artean daude. Ta liburu bat, diska bat, jakintzarako tresna ezezik, babesleku edota heldulekuak dira guztia zalantzan ikusten dugun une honetan. Kulturak ezi bakarrik ez, babestu egiten gaitu. Aterpe emoten gaitu. Garail zail hauetan, kontsolamendua, poza, memoria eta itxaropena eskaintzen dizkigu. Aurten presentzialki ezingo da Durangoko azokaz gozatu. Azokaren punturik erakargarrienetako bat, jendearekin nahaztu eta urtean zehar, hainbeste ikusten ez dugunarekin egoteko paradarik ez dugu izango. Baina kultura horri izango dugu, eskuragarri, irisgarri, aterpe eta babes funtzioa eskaintzen jarrai dezan. Idea bat utzi nahi dut gaur. Durangoko azokak erreferente izaten jarraitzen du. Aurten, pandemia dela eta ezingo da presentzialki izan. Gustatuko litzaidake baldintzak ematen badira, datorren urtean, urtero izan oiden jai, elkar gurutzatzeko aitzakia, topalekoa izatea berriz, baina posible ez denean ere, aurten, Gerediaga elkartekoen lanari esker, Durangok urteko euskal kulturaren erreferentzia nagusiena izaten jarraituko du. Eskerrik asko,
Urte saiotan hau posible egiten duzuen guztioi. Durangoko alkate gisa, gonbite luzatu nahi nizueke. Irakurle eta musika entzulei eta euskaraldiaren azken txanpa gauden honetan belarri prest diren guztiei bereziki, digitalki bada ere Durangora hurbildu zaitezten, euskal kulturaren leihoa zabaltzera. Mundu aberats bat topatuko duzue, emozioetan, talentuetan, zirraran, hitzetan. Aterpe emongo dizuena, asperturarik ateraz, zer pentsatua emanez, eta bihotza pilpiraka jarriz. Ongi etorri euskal kulturaren leihora, aurtengo Durango digitalera, ia datorren urtean azoka betiko balore, ezaugarri eta paisaian garatu dezakegun. Eskerrik asko eta zaindu gaitezen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Emma. Durangoko azokari babesa askok ematen diote, askok ematen diozue. Horren adibide garbia zarete, Gerediaga elkartearen gonbiteari erantzunez, ekitaldi honetara hurbiltzen zareten guztiak. Jarraian, zuetako beste bi eragilek hartuko dute hitza. Datorrela, lehenengo Bizkaiko Foru Aldundiaren izenean, Xabier Arauzo, euskara zuzendaria. Arrasti ondan hori. Lehen eskutik bizi izan dugu Bizkaiko Foru Aldundian, osasun krisi honek Durangoko azokan, eukileikean eraginaren inguruan abiatu zen hausnarketa prozesua. Joan San Maiatzaren erdi inguruan, Durangoko azokako kideakaz, alkarbanatu gendu zen eretziak, eta geure babes osoa emon geuntzien, aurrikusi zirean egoera ezbarrinetarako. Euskal kulturgintzaren alkargune eta euskarazko sorkuntzaren kontsumorako gune handia da Durangoko azoka, eta aurten be izango da, online formatoan izan arren. Durangoko azokaren ezaugarritako bat da euskal komunitatea kohesionatzen laguntzea. Euskal komunitatearentzat erreferente kulturala da. Gizarteko gainerako esparruetarako balio leiken lez, honako be, euskal kulturgintzarako eta beronen inguruko entitate guztietarako, garrantzi handia daukien hiru ideia klabe ondo kontuan euki beharko dira aurrerantzean. Lehen be baukien garrantzia, baina gaurko egunean asko be handiagoa. Bata da barrikuntza, gauzak egiteko era. Gizarte gero eta aldakorrago honetara albaitarinen eta albaitondoen egokitzeko. Bigarren ideia, teknologia barrietara egokitzea, edo teknologiok ondo kontuan eukitea bintzat. Hirugarren ideia da, erronka barriak agertu jakuzala osasun krisi honegaz, gizarte moduan esangurot. Zelan lagundu edo zein ekarpen egin geinke geure esparrutik, euskal kulturgintzatik, gizartelez agertu jakuzan erronkeri erantzuteko? Ezaun da Durangoko azokak ausardiaz alegina egin dagoela hiru ideia klabe horrik erantzuteko. Azokaren hitzordu hau errealitate egiteko urtero egiten dozuen lanagaitik eta bereziki aurtengo diseinua martxan ipinteko egiten zabizien lanagaitik, eskerrak eman nahi dotziedaz Durangoko udalari, Gerediaga elkarteari eta baita be argitaletxe, musikari, idazle, artista, oro har sortzaileari, euskal kulturgintza etenbarik astintzearren. Amaitzeko, kultura behar dugu, fizikoki elkarren handik isolatuta gagozan une honitan, kulturak alkartu egin gaitu. Loturak sortuaz eta elkarren handik banantzen gaituen distantzia txikituaz. Kultura lagungarri egin jaku, antzietate eta ziurgabetasun handiko aldi honetan, baina kulturak be gu behar gaitu.
Kultura kontsumitu behar dugu. Herritar guztion esku be badago egoera gatz honetan sektoreari hauspoa emotea. Kontsumitu kultura. Eskerrik asko, Xabier. Hurrengo taupada, hurrengo hitza, Eusko Jaurlaritzako kultura eta hizkuntza politikarako sailburuari, Bingen Zupiriari, emango diogu. Alkatea, erakundetako ordezkariak, Gerediagako lagunok, jaun-andreok, arratsalde on guztioi. Euskaraz idaztean privilegiatua sentitzen naiz komunitate baten kide izateagatik. Literatura delako komunitate baten arduretan eta bizitza komunitarioan parte hartzeko modu bat. Joseba Sarrionaindiaren hitzak dira. Durangoko azokarako iritsi berri den gauzak direna balira liburuaren aurkezpenean, egileari berari entzun dizkiogunak aste honetan bertan. Utzidazue hitzok neure egiten eta berak eskainitako moldearen bitartez zerbait gehiago eranzten. Euskaraz irakurtzean privilegiatua sentitzen naiz komunitate baten kide izateagatik. Literatura edo informazioa irakurtzea ere badelako komunitate baten bizitzan parte hartzeko modu bat. Euskal musikaz gozatzean, telebista saioak edo pelikulak euskaraz ikustean, albiste eta iritziak irakurtzerakoan, irratia euskaraz entzutean, eta YouTubeen, Facebooken, Twitterren edo Instagramen euskaraz komunikatzen naizenean, privilegiatua sentitzen naiz. Hizkuntzaren inguruan eraiki dugun komunitateko kide sentitzen naizelako. Eta partaide hitza horren bitartez, harreman eta sentipen bereziak sortzen zaizkit eta sentitzen ditut nire inguruan bize direnekin. Eta pozik sentitzen naiz. Gaur, Durangoko azoka honen hasieran esan nahi nuke gainera, euskaraz idatzitako liburu eta irakurgaiak erosten ditudanean ere ongi sentitzen naizela. Komunitate baten arduretan eta bizitza komunitarioan partaide. Durangoko azoka da komunitate honen arnaz guneetako bat. Komunitateak sortua eta komunitateak sostengatua. Eta gure sorkuntzak, literaturak, liburugintzak eta musikak Durangoko azoka honetan aurkitu goi dute urtez urte, bizirauteko behar duten komunitatearen txera, maitasuna, abegiona, atxikimendua eta konpromisoa. Durangoko azoka gure komunitatearen proiektu garrantzitsuetako bat da, eta aurten inoiz baino gehiago komunitatearen sostengua behar du. Ardezagun parte euskal komunitatearen proiektu honen biziraupenean. Sar gaitezen bere webgunean eta egin ditzagun bertan Durangoko plazan egin ohi genituen erosketak. Arditzagun bertatik etxerako behar ditugun liburu eta diskak eta horni gaitezen gure oparietarako gaiez. Aurten, inoiz baino gehiago, kultura oparitzea tokatzen da. Eta Durangoko azoka da, erosketa hauetarako gure komunitateak duen gune nagusi eta preziatuena. Eskerrik asko. Eta hitza hartzen azkena, Nerea Mujika Ulazia, Gerediaga elkarteko presidentea. Aurreran, Nerea. Arratsaldeon eta ongi etorriak 55. Durangoko azokara. Ongi etorri, sortzaile, bazkide, babesle, antolatzaile eta ordezkari.
Ongietorri Durangar edo Mugakide eta ongietorri etxetik streaming bidez jarraitzen ari gaitu zuen guztioi ere. Eskerrik asko momentu zaila hauetan ere azoka hau posible egiten laguntzeagatik. Eusko Jaurlaritzako Kultura eta Hizkuntza Sailari, Bizkaiko Foru Aldundiaren Euskara Kultura eta Kirol Sailari, Gipuzkoa eta Arabako Foru Aldundiei, Nafarroako Gobernuari eta nola ez Durangoko Udalari. Eta eskerrak ematen hasita, ezin ahaztu babesle pribatuak, beraien laguntzari gabe azoka hau ezin izango litzateke eta aurrera atara. Eskerrik asko, BBK Fundazioa, Eroski eta Euskaltel urtez urte gure ondoan egoteagatik. Baita Erkide eta Irizarri ere. Eta berriz, eskerrik asko, nola ez. Datozen egunotan, Durangoko azokari zuen taupada emango diozuen guztioi. Sortzaile, partaide naiz kulturzale. Durangon, Euskal Herriko aretoetan, etxetik streaming bidez edo online dendan klik eginez, guztion taupada izango da beharrezkoa. Pandemia egoera honetan, azoka eta euskal kultura bizirik mantentzeko. Aurtengo azoka, esan dugun bezala, esan dozuen bezala, berezia izango da. Ez da jende pilaketarik egongo, ez dugu landako jendez lepo ikusiko. Maskaraz estalitako irribarreak somatuko ditugu, besoak bezarka dabila. Jendea bizitza gogoz, sentitu eta gozatzeko gogoz. Konfinamendu garaian, ezer ez genuenean, kulturak salbatu gintuen. Liburuak bihurtu ziren gure ibai, ikusi entzunezkoak gure amets, eta musikak bete zituen gure etxeko espazioak. Asko izango dira momentu horiek eskertu nahi dituztenak, orain arte beraien egunerokotasunean oharkabean pasatzen zirenak eta gaur hain beharrezko direla ohartu direnak. Horregatik, euren aletxoa jarri nahi izango dute da babestuz. Euskal kultura babesten ari direla jakinik. Horregatik, oinarrira itzuliko gara. Daren identitatera, testuinguru zail eta gogor batean zergaitik eta zertarako sortu zen gogoratuz. Eta 55 urte beranduago, ziurgabetasun testuinguru honetan ere berriro jaiotzeko prest dagoelako. Eta 55 urte hauei errepaso eginez, ez da lehen aldia azokak garaizaiak bizi izan dituela. Baina euskal kulturgintzak ere, holaxe, berdin. Baina zorionez, beti lantalde ekina eta oso pertsona baliotsuak izan ditugu inguruan azokari euren babesa eta bultzada eskainiz. Eskerrik asko. Asko izan dira, baina badira batzuk nabarmendu nahiko nituzkenak. Etxetik hasiko naiz. Valentin Lazueni merezitako aitortza egin nahi nioke. Gerediagako presidentea izandakoa eta iazko azokaren ondoren galdu genuena. Ondoren, aipatu nahi dudana ere, aurten joan zaigu. Jose Mari Uriarte, Gerediaga elkarteko lantaldeko kidea, langile fina eta gure artean oso maitatua. Pertsona bikaina, aurtengo azokan faltan botako duguna. Eta azken honek aurkezpenik ez du behar, Juan Mari Torrealdai. Berriki zendua, azokako laguntzaile eta katalogoko aholkulari izan dugu urteetan zehar. Bere garaian, jakini emandako Argizaiola sariaren bidez gure aitortza txikia egin genion, baina gaurkoan ere ezin genuen aipatu gabe utzi. Gure eskerrik beroenak eta bezarka badat euren familiai. Gaur, Euskaraldi amaitzen den honetan lekuko hartu nahi genioke. 2 astez, Euskaraz aritzeko konpromesua hartu duzuen guztioi datozen 4 egunetan Euskaraz konsumitzeko konpromesua eskatuz. Euskaraz irakurri, Euskaraz entzun, Euskaraz ikusi azken batean, Euskaraz gozatzea. Honetarako aukera emango baitugu aurtengo azoka berezi honek. Gaurtik hasi eta abenduaren 8 bitartean Durangoko azoka.eus webgunean 2300 produktuz osaturiko katalogo bat duzue eskura.
disko, liburu, aldizkari eta bestelako argitalpenez osatuta. Klik batekin, zuen etxean jaso ahal izango duzuena. Erreza. Gaur goizean abiatu da, online denda eta zenbait eskaera jaso ondoren, arazo teknikoak eman dizkigu eta ordu batzuetan zehar zerbitzua eten behar izan dugu. Baina berriro ere martxan dago. 55 urte daramatzagu azoka antolatzen, baina urtengo hau guztiz desberdina da eta itzelesko erronka izaten ari da. Espero dugu datozen egunotan dena ondo joatea. Horrez gain, Durangon, 100 kultur ekitaldi egingo dira. Landakon, literatur solasaldiak, liburu aurkezpenak, familientzako ikuskizunak, mahai inguruak, arte eszenikoak eta ikusentzunezkoak. Plateruenean, berriz, disko aurkezpenei lotutako kontzertuak. Durangarrek eta mugakideak diren herrietako bizilagunek aurten aukera itzela izango dute ekitaldi guzti hauek bertatik bertara eta aurrez aurre ikusteko. Baina aldi berean, aurten, azoka inoiz baino urrunago iritsiko da. Zunon, handa ekimenaren bitartez, Euskal Herrian zehar zabalduko da, bihartik hasi eta abenduaren 8 arte, hainbat aretotan ospatuko diren kontzertuen bidez. Eta abenduaren 9tik aurrera, azokako produktuak zuen herrietako liburu dendetan eskuratzeko aukera izanik. Hortaz gain, mundura ere zabalduko da. Hau, benetan. Durangon gertatzen den guztia jarraitu ahal izango, baita zuzenean streaming bidez durangokoazoka.eus webunean. Datozen egunotan, milaka pertsona egongo gara aldi berean gure etxeko sofa eta sukaldeetatik konektatuta. Idazle, kutunaren hitzak entzuten, ikusentzunezko bat ikusteko zain, abesti gogokoena kantari, ikuskizun bati begira barrez. Erosi botoiari emanez, batzuk bakarrik, besteak familian, beste batzu lagunekin topa eginez, bakoitzak bere plana. Beraz, aurten, azokaren taupadak inoiz baino indartsuagoak izango dira. Eta azokazale guztion bihotzak inoiz baino elkartuago egongo dira. Guztion artean, egoera ilun honi kolore printzak aterako dizkigu gulakoan, nago, taupadaz taupada, gora bihotzak. Taupa da, hori aurtengo leloa, privilegiatu sentitzen garen askoren taupada. Nereak esan duen bezalaxe, testuinguru zail eta gogor batean sortu zen Durangoko azoka duela 55 urte. Aurten ziurgabetasun testuinguruan berriro ere jaiotzeko, berpizteko prestago. Eta horretarako etenik gabe taupadaka izan da, taupadaka izan dira Euskal kultur sortzaileak. Horietariko 3 batu ditugu hasiera ekitaldi honetarako. Durangoko 3 gazte taupadak ematen hasi dira Bagara dantza kolektiboan. Urrunagotik Kirmen Uribek berea bidaliko digu eta Einaut Elorrietak musika jarriko dio bere taupadari. Zango dutxuet, zenbat gustatzen jaten eitie dantza. 40 baino gehiago. Zergaitik, badalako oso polita eitie dantza. Eta oso bebai rarue. Eta agur! Kultura gure hizkuntzaren, adierazpenen eta gizarteko mugimendu askoren oihartzuna da niretzat. Kultura, kidetasun eta empatiari bide motetzen hori da. Kontzientzia eta nortasun eragile hutze.
Uste dut kultura gure artean komunikatzeko modu ezberdin badala. Gainera eginkizun sozial garrantzitsua ere badeko. Mezu ekartien bidez transmititzen dienien hobeto heltzen dielako. Belaunaldiz belaunaldi jaso dugun eta kolektiboki sortzen dihardugun jendarte eraikuntza. Hizkuntza, artea, literatura eta dantza moduko sormen adierazpenak barne hartzen dituana. Hain denporak itzin hori pregunti kontesetie ez da fasile, kultura. Zer egiten garrantzi de? Kultura barik gure bizimodu izango txekin absolutamente diferenti izango txekin. Kultura barik, gure relazioek, personaki, totalmente desberdinak izango ziren. Bera barik ez garelako esan.
hitzen bat, arrastoan. Ez al zuen arginak, erromatarren garaian, andere hitza irarri, hilarriaren hotzean? Ez al zuen Monakoak erdiaroko herriosan, beldur hitza ezkutatu, gaztelaniazko poemaren barruan? Amendukzek euskaraz jarri zituen Iruñeko kartzelako penak. Liburuzainak, Lazarragaren liburua beste baten barruan gorde zuen. Ez al zion eutsi ia 500 urteko ilunbeari? Frantziar iraultzako terroreari umore biziz erantzun zion Moñok. Ez al zuen Bonaparte printzeak erronkarieraz aditu burgin? Ez al zuen euskaraz amets egin hil arte Fidela Bernat haren azken hiztunak? Muñagorrik euskaraz salatu zituen karlistetako triskantzak. Ez al zuen Bixenta Mogelek bere burua euskal idazletzat aurkeztu? Gerra zibilean, liburuak ezkutatu egin genituen baratzeetan, berba berriz loratu zirenak. Ez al zituen Orexako jeinuak, Peruko erbestean moldatu olerkirik ederrenak? Euskaraz hartzen zuten min diktadurako eskoletako umeek. Ez al zion Arrizabalaga gazteak euskaraz erantzun Burgosko epaile militarraren sable hotzari? Beste inon ezin, eta etxeetan biltzen ziren hastapenetako ikastoletako haurrak. Ez al genuen ikasi 70ko hamarkadako autoetan, eta Mikel Laboaren kasetak entzunez, baginela herri bat? Lehenengo korrikan, zenbat jendek egin zuen lasterka? Egunkaria itxizutenean, ez altzen biharamonean atera beste bat? Egoerarik zailenetan eutsi diogu euskaldunok, milaka urteetako arnas luzean. Belaunaldiz belaunaldi utzi dugu hitzen bat arrastoan. Eta arrastoari beste norbaitek eman dio beti segida. Aurten pandemiak itxi dizkigu Durangoko ateak. Baina barruko ateak, horiek beti ditugu zabalik. Animo eta matxe-matxe. Maitasun kantu bat abestuko dizuet. Maitasun kantu bat aitorpen bat izan nahi duena, hainbeste urtean azoka posible egin duzuen guztioi, azokara gerturatu zareten guztioi, torriko diren berriei, eta zoritxarrez utzi gaituzten hoiei. Aspalditik gatoz, urrunera goaz. Aspalditik gatoz, baina egan egiteko ez altzara inoiz, eguzki argitan hautsa izan. Hurbilegi gaude gezurretarako, hurbilegi gaude, baina
edozein etxetan, zindan eguan, eguzki argitan hautsa izan. Euriari du ametsen gainean, euriari du baina susmodenen kontra jada ezin alda, eguzki argitan hautsa izan. Beranduegi da etxera gaitezen, beranduegi da baina oraindik albalitz zurekin nahi nuke, eguzki argitan hautsa izan. Eguzki argitan hautsa izan. Eskerrik asko. Bada arrano espezie bat, azten doan enean lumak pisutsuek egiten zaizkio eta momentu batetik aurrera jada ezin du egan egin. Espezie hontako gehienak momentu hortara iritsita hil egiten dira. Baina batzuk, espezie horretako batzuk, oso prozesu mingarria izan arren gai dira luma astun horiek erausteko eta hoiei luma berriak hasten zaizkie eta aurrera egiten dute. Iruditzen zait egoera guzti honek jartzen gaituela maila individual eta kolektibo batean ispiluaren aurrean, eta horri buruz hitz egiten duen kantu bat, esaten duena hasiera guztiek daukatela bukaera bat, baina bukaera guztiek daukatela hasiera berri bat. Aserak beti, azkena zorta gero, desertu bat, barruan idortzen ari, zaigun lurra oinpean, zartatu da, maite duen, bihotz baten, mina zeinen, ederra den, bizirik sentiarazten, nauegiak bizirik, ez dut bildurrik. Bizauri nire, bibegiak bizirik, sentitzea min.
eta orain desertu gontan nora ezik nire azal barrurantz iez ta ibili bide idorretan ederretan malkoe ura amets baina azal zarra utzirik munduratuko naiz berriz lehenik dena berrasmatzera zugatik nigatik bizirik sentiarazten nauegiak bizirik ez dut bildurri bizauri nire bibegiak bizirik sentitzeak bizirik sentiarazten nauegiak bizirik ez dut bildurri bizauri nire bibegiak bizirik sentitzeak min bizauri nire bibegia bizirik sentitzeak min aserak beti azkena zor tazkenak aserak eskerrik asko. Gerediaga elkartearen izenean, eskerrik asko benetan 55. Durangoko azokaren parte izateagatik eta hemendik aurrera badakizue. Batu ditzagun aurten online euskal kulturaren aldeko taupada guztiak.